Beraz, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako zerrendetan hautagaiak diren gazteak bildu gara hemen. Nik gauza bat azpimarratu nahi nuke oso arduratuta gauzkalako oroar eta bereziki gaztegi dagokiela. Eta zera da, enplegu arazoa. Hau da, langabezi tasa ikaragarri altuak Euskal Herrian eta bereziki gaztegi dagokiela. Lehentasuna da gaztei aukera ematea lan egin dezaten, inoiz baino gazteria prestatuena daukagu, formatuena, bizia da, dinamikoa, balio ikaragarri handiak dauzkana, eta gizarte honek, jendarte honek, langabezira kondenatzen ditu zapusten etorkizuna. Zerrenda hauetan aurkezten gara helburu argi bat dugulako, gazte honitzak gu geuk ordezkatzea. Zapalkuntza integrala jasatzen dugun heinean, zapalkuntza honi ere modu integralean erantzuteko, erantzukizuna daukagula sinestuak gaudelako. Instituzioak ere gazteon nahi eta beharren arabera funtzionatzen hasteko erronka daukagu EH Bilduko gazteok. Herritarron gazteon tresna bilakatu behar ditugu, instituzioekin daukagun amildegia apurtuz eta hauek gure eskuetan hartuz. Igarriko den bezala zerre gaude. Azerre gaude, orain arte inorre ez gaituelako galdetu zer behar dugun, zer nahi dugun, nola osatu nahi dugun etorkizuneko Euskal Herria. Baina hau aldatzera gatoz. Azerre guzti hau eraikuntza perspektiban ipini eta EH Bildutik gazte programa integral bat osatu dugu. Proposamen zehatz eta helburu argiekin. Euskal Herria azke eta gorria eraiki bidean gure ustez arlo-zarlo eman beharreko pausuak biltzen dituen programa alegia. Honetarako eta lehenengo pauzu bezala, urriaren 12an arratsaldeko 6etan auzolanaren bidez berreskuratutako Gasteizko Alde Zaharreko frontoian egingo dugun asamblea irekira gonbidatu nahi ditugu. Gazte eragile zein norbanako guztiak. Eztabaidaren bidez, programa osatu eta kanpainan zehar proposatu beharreko idei berria jorratzeko aukera izango dugu.